Salbospen txiki bat egingo dugu orain, mira, jarri pixka bat. Ze gaur da apiriak bi, eta apiriak bi da autismoaren nazioarteko eguna. Horregatik hemen Euskal Herrian, horren inguruan lanean ari diren hainbat elkarte, hainbat voluntario eta bar omenduko ditugu kantu honekin, Marea Urdina. Urdina delako autismoaren kolorea. Apa mutilak, Imanol esaten bezala, deno gara urdin!